Josu, eta zer da zuri gertatzen zaizuna? Nire gizu da Parkinson gizutasune. Zuri Parkinsonak zer eragin dizu? Zer joan zara galtzen? Duna egatzen da egatzen bizimoduen Aldaketak, dan. aldak da bizan du. Mobilidadean eta izkeran eta zer... Autonomia. Izkeran galduen dut, mobilidadean galduen dut, idazteko eta galduen dut. Ikusteko eta galduen nago hain. Gogoratzen duzu zuen bizitza gaixotasune etxean sartu aurretik? Bai, oso desberdin. Zer gustatzen zitzaizuen egitea? Asko zinera, vieja, laguneka zuten, eskuazak jolasten zaten genuen, oso aktiboak esaten ginen. Asko gustatu izan zaizue bidaiatzea? Bai. Nola ezagutu zenuen elkar? Ondartza baten. Ze izan zen fletxazo? Más o menos, bai. Neu fitzen hobe. Orain ez dako ulerik, bai, okitzen zan dagoen ule luzie, karakoldue, oso politxo. Bai. Josu, zuk daukasun dependentzia maila, zen mailatan zaudela esango zenuke? Zezuk orduan zenituen zenbat urte? 40 urte. Geixotasun honek dako, ez da nau ondo sortzi ordu, nau txarto sortzi ordu. Osa, dago gora berazko. Egunin zehar, momento baten zauz, eta dau super ondo, ulertzen datzo berbetan, eta neiko ondo ibiltzen. Da beste momento baten, zeusten da, ezin jau berbarik egin, ez da gauze lineal bat, da gora berazko dakoz. Josu, kafeakin deskantzatzen utziko zaituko, bai? Eta nireakin etxetik buelta bat ematean noa. Ze txokoak kontrolatzen ez baditut. Nekez lagunduko zaitu. Bai? Etorri, bai. Konta eguzu, ze fasetan, ze etapatan daukasun Parkinsona? Parkinsona dago ja, uraren fasilia. Ez dut ikusten ondo, ez dut idazten ondo, ez dut lehiduten ondo, ez dut... Bosgarren fasea, okerrena. Okerrena da, ja, bukerako, Gero eta txarrago hitz egiten du, gero eta txarrago ikusten du. Suposatzen dut hori asumitzea dala bere gaixotasunak daukan parterik eta zailenetakoa. Suposatzen dut Josuk sentitzen duen amorrua eta impotentzia ikaragarriak izan behar dela. Josu, zer tokatzen da orain? Musalditzu dago da, Musalditzu, Zer ematen dizu musak zuri? Bera, ona etorten denien atzaldietan partidi jokatuten da, beran bizitza osoa, ostasun handiz emoten zo, olgetein lagunekaz da ondo pasetien. Josu zitu dut, betiko modure, da oin hau gizoagaz, ez zuzen du beste erabatera, baina da betiko modure. Da, ambientigaz, eta bera gaitik barrein, bera postasune esan zuten modulen, da non postasune da. Gaur Olaia, Josuren alabetako baten bizita tokatzen da. Beste herri batean bizi dira biak, baina astean behin edo birritan etortzen dira, eta oso bizita espeziala da Josurentzat. Josu, gaur bizita asko? Asko. Da, bizita garantzitu minitako gandea. Nire araba Olaia, nire maiozie, da beran zemie Suartzu. Oindala zenbat urte, zaela itite? Oindala? Hain hiru. 3 urte. Behaiekin jolasean denpora asko pasatzen duzu? Nekozu. Zertara jolasten duzu bilobakaz? Fantasmaka, kartaka, konstrukzio egiten, kotikaz. Nik uste jolatu jugulega ezin de jugulega, ezin diot. Beste denpora pasa batzuk aurkitu dituzu. Suar Josuren biloba etxean sartuta berehala, Josuri aurpegia aldatzen zaio. Begiak irekitzea zaizkio,
ez dakit, distira berezi bat hartzen dute, eta bera ere aktibatu egiten da. Nik uste pilak kargatzen diola, bilobak ikusteak. Olaia, zelan darama aitak, bilobekin ezin disfrutatzea berari gustatuko litzaioken moduan? Hombre, nik uste dut oso gogorra zan bidele berantzako, hori ezin izatie, jolastuti adibidez, futboleka, edo piztinen eta gauzenien, edo piztinera izeti eta botatie umiek, moldatu intzau bestera batera, umiekaz erlazionatuteko edo jolasteko erak. Zeri ikusi diozu aitari, uko egiten gaixotasunagatik? Ze gauza utzi behar izan ditu alde batera? Nik uste dut arlo sozialan haitxe beti esan dela, hori lagunekaz egoteko, berbaitzeko oteko, eta da hori gitxike, Desagertu. bai, desagertu tentzunde.